Kaixo, gu Basket Mars Forest gera, Armerian eskola ikasi dugu, mantentze elektronikoa, berez taldean lau pertsona gaude, hemen ez dauden bi pertsona, diazela Elias eta Alex, bera Iker eta ni Josu. Gure proiektua basoen digitalizazioan datza, hau da, basoen datuak informazio hartzen dugu eta gure bezeroei eskaintzen dugu. Gure proiektua nodo bat da eta nodo honek hainbat sentsore ditu. Sentsore honek hauekin basoko datuak irakurri alditu, adibidez temperatura, zetasuna edo imaginatu alditu zuen datu guztiak. Gero datu hauek radiokomunikazio bidez internetera bidaltzen ditugu eta interneten dashboard edo horrelako lekuetan datuak bisteratu alditugu. Proiektu honek hainbat erabilera ditu, segun ze nolako sentsorak erabiltzen ditugun. Lehenengo erabilera izango zen ingurumen arazoak ekiditzea, adibidez suteak dauden jakin aldugu, temperatura eta zetasun sentsorak erabiliz. Bigarrena izango zen zuhaitzen osasuna jakitea, eta hirugarren erabilera izango zen lurraren kalitatea ona dela jakitea baratzea jartzeko. Guretzako ikasi enpresa esperientzia oso ona izan da. Ze ikusten duzu nola sortzen den enpresa bat barrutik, bai finantza arloan, bai produktu bat sortzerakoan edo marketingan edo dena delakoa, eta aukera ematen dizu ekintzaile izateko posuak jakitzea, eta ez da berez postu batean zaudela en plan impuesto, baizik eta zure ideia edo proiektua sortu bat duzula. Orain dela gutxi Eibarko ikas enpresa azokan egon ginen, eta esperientzia ona izan zen beste ikasleen proiektuak ikusi ahal genitulako. Gu gure landare prototipoa eraman genuen, eta hurbiltzen zen jendeak pantaila bidez eta realitatea egote bidez landare horrien datuak ikusi ahal zituen. Eskerrak eman nahi ditugu hemen falta diren taldekideei, bai Elias eta bai Alexeri. Bai eskerrak eman nahi ditugu proiektuan lagundu diguten irakasle guztiei, eta azkenik teknikari saria emateagatik. Eskerrik asko!